ematen ditugun Donostian, ezta? Bueno, ba gaurkoan beste sari bat emango dugu. Nola ez? Goya saria. Jaun andreak, Goya saria. Eta sari hori emateko eta ongi esplikatzeko AVT-ko kide batzuk igoko zaizkigu. Asociación de Víctimas de la Turismofobia. Eta nortzuk dira? Ba, Donostiako tren txutxuko makinista eta FCC-ko langile bat. Eban, pinportak jasotzen egon zirena kalegiak. Aurrera mesedez. Pasaia! Pasaia! Beraiei pasako diez mikrofonoa. Zuek esplikatu. Bueno, jakiko ez zuenez gu turismofobiaren biktimen ematen ditugun Donostian, ezta? Bueno, ba gaurkoan beste sari bat emango dugu. Nola ez? Goya saria! Jaun andreak, Goya saria! Eta sari hori emateko eta ongi esplikatzeko AVT-ko kide batzuk igoko zaizkigu. Asociación de Víctimas de la Turismofobia. Eta nortzuk dira? Ba, Donostiako tren txutxuko makinista eta FCC-ko langile bat. Eban, pinportak jasotzen egon zirena kalegiak. Aurrera mesedez. Pasaia! Pasaia! Beraiei pasako diez mikrofonoa. Zuek esplikatu. Bueno, jakiko ez zuenez gu turismofobiaren biktimen asociación. Gera. Eta minuta gaude, oraindik ez dugu superatu. Ez oso gogorra izan da, oraindik ez de laguntza psikologikoaren gaude. Saiatuko gera kasua Audientzia Nazionalean bideratzen. Eta oso gogorra izan zen. Gogorra izan da, baina bueno, banatuko dugu. Eta lehen, bueno, aurten, jakingo ez zuenez, Agnot Giri Donostian Twitterako kontuan bozkaketa bat ipini dugu martxan, Goya saria banatzeko, eta bozkaketan... Goya! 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 Bueno, taukeren artean, Ubarretxena, Tapia, Deniz Itxaso eta Gasko. Eta irabazlea da Gasko. Gasko. Zurea daiza. Decir unas palabras en vascuence, pero no sé. Entonces, quiero darme las gracias a mí mismo, porque este premio estaba cantado, y decir una cosa en inglés que estoy estudiando ahora. Turis come home. Muchas gracias a todos. Es que digas como Ernesto. Etorri nahi lekukoa, eh? Etorri. Ez den handi handik mugituko ezta zentimetro bat behari. Bueno, lagunak, egun hasiko dugu paseioa txarangaren atzetik, eta noski nire atzetik, nire zelako Donostiko garrantzitsuena, eta Santa Maria... Zer bakatu? Nire zelako garrantzitsuena, eta Santa Maria dino paseioan urtero bezala. Zer bakatu? Apaizaren ondoan, ondoren, bueno, lo que sea. Vale? Horein nire atzatik guztiok eta Santa Maria da. Eskerrik asko! Dinkoa nora jokatzen.
Mesedez. Baina lehen da bizi,
hemen artean ikusi duzuen lema garrantzitsua da, ezta? Donostia ez da oso gai. Oparitu egiten dugu jaunana. Bingo pozitioa, batez ere, Donostian ezin direla hotel gehiago egin. Baina hori gezurra da, oraintxe, ogeite proiektatu ditugu datozen urteentako. Donostian, hotel berri bat eraiki eta martxan jartzeko baimen berezia izango dugu. Azgabila beraz, bingoko lehendabiziko saria gozazk eta zortean jaman behar. Eta horretu